Espligatzen nenbilen arroba gustora, ta ikaslean nunbait hori sustora. Zortzigarren emaitza jakinda mejora, honek esan dit bana, ta nola balora, baldagizu kontatzen batetik angora. Baldagizu kontatzen batetik angora. Klase espezialak maititugu aurten, badakit hemendik nola irten da urten. Nik garbi esaten ditut, ez dezu entzuten, garbi esango ditut, garbi erantzuten. Amaikak jokatuta bat egin zuten. Amaikak jokatuta bat egin zuten. Nei berdin zait aizu bat eroki, Pitagoras Tales ez dakizki ongi, baina amaikakoan zenbat kategori, amaikak jokatuta bat erori, tokeron teorema izango da hori. Hori ez bazenun esan, hobezenun askoz, eta orain oroitu behar altzan tokeroz. Pitagoras eta pi, nienago ados, 3,14 da. Horrek zenbat poz, ta gure teorema, ta 442. Ta gure teorema, ta 442. Ala uste nun baina ez da hain tontoa, 442 hori gauza kompletoa. Beste ariketa bat daukat jartzekoa, esan zaidatu zein den mutil perfektoa, arearen azalera eta perimetroa. Arearen azalera eta perimetroa. Azalera kontuan galdezka jotasun, galdera zelerrea egin dezu maixu. Hugo zelaiak dauka horren beste pixu, perimetrotan zalak jakin nahi dezu aizu, nik primeran badakit ulerte aldidazu. Nik primeran badakit ulerte aldidazu. Araba entzuidatuzu azken eskola, partidu baten ekiz izaten da gola. Ta deskubritu behar da hori baina nola, ta desokupazioa da orain futbola, eta zure burua lau gramoko bola. Eta zure burua lau gramoko bola.
Jainkoa dugu gure maixu zarra, horregatik handaukat erantzun beharra, futbol zelaia dala errektangularra, zure burua bakarrik kargatu bakarra.